Herri irratian, Komatxo artean. Entzule lagunak, literatur jarraitzaileak, herri batiaren sintonioan zaudete, Komatxo artean literatur saioa. Udazken larrazken berri baten menturan heldu ginen joan den asteburuan eta hemen segitzen dugu bidean bide literaturaren ibilaldi honetan. Eskerrik asko gurekin bide egiteagatik. Literatura maite duzuen horiek, ona bi printza edo printza bat behintzat. Isiar, Rozazen sartu korrontea dabil liburuaren sarreratik hartua. Bi printza edo bakarra, tira. Hemen, honela dio, azkenean hitzak euren amaieran ikusten diguzun arte, hitz antzu bakoitza azkenekoaren gatik gertuago, eta eurekin batera ipuina, norbaiten ipuina zurekin batera iluntasunean, norbaiten ipuina iluntasunean ipun bat kontatzen, hobe, zinean, galdutako nahizadeak eta isiltasuna. Eta zu beti egon zaren bezala, bakarrik. Isi Arrozazen sartu, korrentia dabil delako liburuan, baina hitzak Norenak eta Samuel Beckek dena konpaini liburuan paratu da. Horra, gure literatura eta gure idazleak bide lagun ditugula, Komatxo artean saioa eskintzera gatozkizue. Ongi torri. Eta bagoaz eta bagatoz, azteko idazlea agortuko dugu, Lander Garro dugu bera, horren galdera berria ditut liburuaren karitara. Eta zer ekarriko dugu liburuaz gain, Eider Rodríguez izpide, bera ere, berari buruz ikingo dugu. Eta solazaldearen ondoren kritika tala, paliko partez, Ibaiak itxasoari izeneko liburua komentatu edo eipatu gaitu Oier Gillanek Patxi Ezkiagaren Ibaiak itxasoari. Horra, hori guztia gure hitzen lagun artean, beti ere, gure idazle gonbidatuaren gustoko musika lagun. Saio hau Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Departamentuaren babesarekin egiten dugu. Astero literatur margo bat ekartzen dugu Komatxo artean saiora. Gure gela honetan margo edo kuadro ugari bildu dugu da. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada izaten dute. Tira, edo irudikatzeko parada. Gaur margo berri bat ekarri dugu. Orain galdera berria ditut. Alazu izena margoa edo kasurako liburuak. Egileak berriz Lander Garro. Liburua eskuetan hartu
aurretik marraztu dezagun gure solaskideren soslaia. Lander Garro horretan jaiozen 1975ean, irudiaren arlotik izen mundura igarotakoa da. Argazkilari zebilela, musika taldentzat disko atalak, kartelak eta sorkuntza lanak burutu zituen. Barcelonan ikasi zuen, eta bertako auzo txinatarrean ere bizitan zen. Han atxilotu zuen poliziak eta espetxeratu zuen. Ourentzeko kartelan bakartua zela bizitakoaren sentipenak hitzetan jasokiari ekin zion. Eta zira gutxika ipuin bilduma baten zirriborroa osatzea lortu eta Joseba Jaka sarira aurkeztu zuen. Formalan eta bukatzeko asmoarekin eta baita egin ere. Egun oazo aldeko hitza egunkarian, Berriako hitza egunkarian, kazetari eta argazkilari Biardo Lander Garrok. Horiek horrela, guk sarrean esan bezala, orain galdera berria ditu liburuaren karitara konbidatu dugu, komatxo artean saioan. Kaixo, ongi etorri Lander? Kaixo, ongi etorri. Bai, sarrera nor ez dakit entzuleak nola harrapatu gaituen erritxantzan gehinbiltzala, alaka otoño zera, rifartxu edo batean ari ginen. Gonbidatuaren liburua Margo Isa aurkezten dugu, eta, gure entzulea ja ohituta daude entzuten baino jakin dezaten, edo baten bat etorri balin bada berriak urte hontan edo urte berri hontan jakin dezan, berauek osatzen dutela euskal literaturaren paisaia, gure gela ederra osatzen dutela, eta horiko galdera hauxe da. Nola ikusten duzu euskal literaturaren paisaia? Ez da bat egarrixa, ez? Horrelako galderak erantzuten, batez ere nik etortu dagoako nolaitere ez jakinen izela. Nik ez dut asko irakurri euskal literaturaren barruan, ez asko irakurri dut, baina gehiago ez dut irakurri. Partan dirat, oendikan ezagutzeke daukat. Eta ero gainera, hori bai zuen izaten den, olimpiadetan metro bat gutxia, baldin eta beste batek 9 metro saltatzen baldin baditu, Orduan, euskal literatura zer den esateko, ez dut beto ginduzke, gurea ezagutzen gainera besteak ere, eta, nik zer ezagutzen dut. Zer ezagutzen. Hala ere, galdera baldin bada gure hizkuntzan gauza politak irakurtzeko modua badagoen, Eta ze modu zure etorrera orduan paisai horretara, nola kausituz zure burua, eta esaterako zure burua euskal literaturaren barruan agian, esango didazu, gehitxo da galdera orduan, behintzat, orain galdera berria ditu liburuaren karitara etorri zara, eskardoetara, ze modu zure burua, nola kausitu duzu? Nik uste duten, alde batetik enez bat ere barroa sentitzen, uste dut ez dela arresa. Horrelako mundu batean barroa sentitzea eta arresa. Baina gero baita ere, nire etorrera edo oso ona izan da, oso eroso izan da, lehenik eta liburua idatzi aurretik, iaia argitatu nuelako, Ni liburuaren erdia edo idatzia nuela saria mantziaten, eta saria iaia argitaratu argitalpena bermatzen du, saria ematea ez nahi du iaia argitatu duzula, bukatzen balin baduzu egintzat, ez nahi du, liburuak zure teksto badukan maila bat argitaratuko dugu. Orduan, modu horretan hain eroso entzea ere, ondo. Gero oso ikusiko dugu gehiago behar beste puntu batetik edo prisma batetik hola, bestela, luzatu gabe ere zure soslaiaren gainean edo beti gonbidatuaren soslaiaren gainean aritzen gara eta, alderdi hori ez, kazetariarena. Argazkilariarena ere hor dago, baina tira, oroar, hitzan ari zara, zen moduz ez. Importantea baita, idazteko ere gero, beste modu batez, ogi bidea da, baina tira. Bai, kazetaritzako usten zait eta izan egiten duan lana ere, asko usten zait. Gero beste Nafarroan egiten den, Navarro aldizkairako ere lan egiten dut, eta tira, kazetaritzako asko usten zait. Gehiago usten zait agian, aldizkariaren zako egiten duana, luzeago jorratzeko aukera duelako, eta baita ere niri gehien usten zezkidan gehiago jorratzeko aukera duelako, aleia kultura jorratzeko eta horrelako jorratzeko.
beharro dugu alboan eta sintonia ikusten duen horretan ari nintzen, iruzko esaten bai, gaztigatu zitela ere Navarran ari dela, baina askotan joten zaigu, alegia hau edo beste. Baina, horiek beste batean epatuko ditugu eta bai literaturari helduko diogu. Besterik gabe eta pixkaten abiatzeko orain galdera berria ditut izaneko liburuaren nondik norakoa laburrean zain da baino azaldu duzu. Nola erditu duzu hau. Orain galdera berria ditut, iruditzen zait, batez ere maitasun liburu badala. Esan izan du, sentimendu liburu badala, baina dut batez ere maitasun liburu badala. Badago gauza begira asko jotzen diana, eta beste alkar asko begira jo izan diana, eta da gizakia zein egoretan dagoen maitatzeko prest dagoela. Nahiz eta egora oso txarra izan, nahiz eta egora oso izan, nahiz eta profesionalki oso momentu honean egon, nahiz eta personalki oso momentu kaskarran egon, nahiz eta lagun bat hil, nahiz eta lagun asko egin, beti ere daukagu maitatzeko joera, eta maitasun horren premia daukagu. Liburu honek hori gatzen duela oso testu inguru jakin eta zehatz batean, alegia Euskal Herrian, alegia Gaztea izan da, alegia Abertzale izan da, Gaztelan izan da, lagunak preso, eta gero baita ere bestelako girotan ere, kalean, besterik ere. Horiek egian ikusi dugu ere bai, baina liburu eskutan erazten dugura esan dut, eta, azala hor dago, eta izenburu ere bai. Azala eta pixka barrura ere sartuko gara, gustora gelditu zara, hor, surrealismoaren itapuntea, izango du katalanura, Dali, Salvador Daliren, ezagutzen dugun kuadro bat horla portada, gustora gelditu zara. Bai, gustora, nahiz, emakume bat, horrelako jantziekin, horrelako zaguekin leoti begira oso idarpitzaia dela, oso sugerentea, eta gero horrez gain bizikleta hor dago, berez kuadroak ezaukana, baina Esteban Montoriokain maisuki jarri zuena, eta gero lehiotik ikusten den paisaia estetik pasaiako portua da, edo gutxirez portu bat da, nik pasaiako nenuen izatea, ez da egitea azki pasaiakoa den, baina portua da, eta gure inguruko kaia da, gure nahaitere gure inguruaren estetika hori da, Esan nahi baita ere, eta beti den nik kuadro hau biltzat eta mila modutar ikusten dut, eta horako gehigarriak ere sartuta daude arregia, edo bera ere ez dago behira horako portu batera, jatorrizkoan. Hola, asko egiten dugu, liburuak ere badu, gero bere sarreran, zure argazkia zen gonuke, horrek isladatzen duela, maitasuna izake, baina baita ere, seriotasun puntu bat, Bai, egia da, esan diate gainera, asko zebe hilduago amatzen duela, hori da. Zuzu txarrean esan diate gainera. Gero, aurrekoan badago neskatia bat ere, estoitz edo arbol baten abarretan paratuta dagoen. Bai, hori, Alicia de País Maravillas ilustrazioa da. Eta hartu nuen Alicia de País Maravillas izan dalako nire literaturan eragin handia izan duen obra, eta gero eta ere katu bat hor dagoelako, eta katuak asko gustatzen zizkialako. Orduan, Bego Montoriok bakatu Esteban Montoriok. Esteban Montoriok. Hori Bego da izuzen, Esteban Montoriok egina balin badu ere, elkarkidetan edo hola, ez? Bai, izan ere, Daliren kobraua jartzearen ideia eta bizikleta eta kaia eta horienan nire izan zen. Hori, zateko nuen, azalak ere egin dituzu eta hori galentziko nuen. Horren galdera berria ditut, ipuin baten izenburua da, kontegu zuzerraitik hori, bitxia da, nik sarriren olerki batean irakurri nuen, konzeptua horrein galdera ditut, esaldia, bere olerki batean irakurri nuen, gustatu zedan eta erabakimen hori izango zela izenburua, baina ez daukan ipuilik izenburu hortarako, orduan izenburutik aiatuta ipuin idatzi nuen. Orduan, norait ere, horrein galdera berria ditut, izenburua duen ipuia, nerea da neurri batean, eta, baita Joseba Sarri ere, izen horri batean.
Justu ere zita batzuk badaude, eta poema esango dut, ipuin horren hasieran bada Mikel Ibarguren poematxo bat edo parte bat dintzat. Bai, eta Mikel Ibarguren gainera, Mikel Ibarguren preso zen, urte batzuetan, eta bi liburu dauzkarritatutak, eta ni Mikelek izan dezakeen ideologiak uste dut Mikel oso poeta ona bala. Eta poesia hori hor dago horregatik, oso olezki politak idatzitulako, eta oso parrafo hori horretuki oso polita. Bai, konbidatu nuen, eta tartean egia esan, eraman zuten preso ere, jozelako lagun baten bizita, eta gero ere zen alzartu. Eta oso gure Mikel Ibarguren beste kaso batzu bezala, ez da bat ere ezaguna, Lehenengo irakurren kapoteren biografian, berak habitatu zuela leheneziko liburua eta arrakasta izan zuela eta lako batean irudumia alezardu zituela eta ja mito bilakatu zala berala, leheneziko liburua egin eta ez nuke nahi hori Mikel Ibarguren batentzako, baina ez da ere. Ezildasuna bere. Bueno, beste zita batzuk baino ega luzatuko bata da Korbis Agirreena eta beste bat Juan Rulforena. Egite, pesatzen dut, bakitzari buruz izango zenukela amaika kontu ez? Gure nire editorak izan zianean, olako gauzak egin zitezkela, olako maileguak zilegiz dela liburu batean, oso gauza derra da, besteen testuak saltu alizatea, eta besteen testu egin zure liburu agertu alizatea, Editorea ipatu duzu eta bera lagun duzu Neide Rodríguez da, Zalapartako, editorea zer moduz? Berarekin harremana liburuak gauzatzeko, eta beti idazle eta editorearen artean, tira, lagunak izanagatik ere... Oso harremana daukagu edareketanik, eta gainera iruditzen zait, jakin badakit, ez zela luzaroan eger editore izango kargu horretan, agitaletxe horretan, jakin badakit, ez dakiz, zigur, baina, susmaten dut, edo, dagoen informazioaren bat, eta pena handia da, luisa handia izan da, iberekin anitea, oso idazle hona dako. Bada beste zita bat, eta zita honek, aipu honek irigitzen du liburua, horrela dio, zuz sentitu naiz, bortizki, nik ere zure begia sumatzen ditu balako, eta ni ere eder jartzeko, oitura du balako, eder ikus nazazen, zigor garro. Azalon dugu izen berekoa, oso horbilekoa. Zigor, aspaldi ez dago hemen gure artean, islaria da, eta bizkia dut, hane bizkia da, eta kontua, ikusi ez dudan urte guzti hauetan, beti zenduala susmoa, berak begiratu egiten bidala. Karetika noanean, zebet erostean joanean, aukerak eta egiterakoan adibidez, badera hor dago, bere iritzea hor dago, bere mamua hor dago, Orduan, beraketan daukagun joko dialetikoa da, egon bizi bere begirapean, eta eder jarri persona honetan haunditzen saiatu, berak haundiago ikusteko. Galdera berria ditut, horrela dio Landergarroren liburuaren izenburuak, eta bera gurekin dugu, eta tira, honezkero gauza batzu ja argitu dizkigu berak, eta beti badira beste batzuk ere esaterako, nire hone banukan sentimentu lekuko berak esatu, hori bada ere maitasunaren agertzena da. Eta tira, beste bat, izango benuke, hor 11 persona, eta berak esan du, bere inguruko persona horietatik jaso itxula nien azaltzen diren kontakizunak, eta hori ez feitasunean izi diren persona direla, esango benuke, alda. Liburua, askotan galetzen dute autobiografikoa den, eta liburua ez autobiografikoa berez, eta guztat azkenan idazio guztia beren jasaten dugula, hartzen ditugu errealitatean ikusten dugun bizi ditugun gauzak, eta gero hori literatura bilakatzen dugu.
Nik nire inguruko jendea erabili dut abiak puntu horretarako, ez? Eta nire inguruko jendea erabili dut nire inguruko jendeak asko eman dezakelako horretan. Zurtan daukat, daukan jendea inguruan ukitzaetik, baina familiaren lagunak, eta egia esan oso material ona dira ingurubatan sartzeko. Bai, sarreran, bueno, aipatu bezala, gure sarrera beti metafora gisa saltzen dugu, literatura liburua bera kuadro batekin alderatzen dugu, eta ez horrek honela esan aduzu liburu hitz egiterakoan, orain esan dako hitzen arian, ez bizitza ez da trazu logiz eginiko kuadro zatarra, pintzelka da, txikiz egindako kuadro komplexo baizik. Hauxe alda. Komplexu alda bizitza. Inolako zelantzari gabe, ez? Eta gainera gehi horrek hamburru handia zota ez. Geno itzipen eginen Marra Dentro pelikulari buruz, ez? Oso horrexa da pelikula ikusi, atera eta, besteria behorde atzea, ez? Uste dute gauza guztietan gauzak guretzen zehazea eta gauzak ikuspuntu kritiko batetik azertzea importantea dela, ez? Eta azkenan bizitza bada gauz txiki horiengatik dela, ez? Persona bat ez da persona bat milaka ñabardura da, bere baitan, ez? Balko joera zateko espainolak, edo frantsesak, kanadiarrak bai zunelakoa diren artistak eta horrelakoa esatitu maiz, ez? Eta joera hundia dukagu ez jakintasun ez egiteko. Horretan bederen edo bintzak edo nola nahi topikoak saiesten saiatu zara edo zeta hori bidea topikoak, ez? Bai, hori egiten saiatu naiz. Baina hori egunero egiten. Literaturatik kanpo ere bai, eh? Bai, gaina usteak ideia mandia badara niretzako. Asarretu egiten naiz trafoloiarekin. Komplexua esan dugula kuadro komplexua dela, bizitzak esaten dut. Eta zuzen horreko literatur emaitza hau gauzatzerakoan, lan hau gauzatzerakoan, pixka komplexu horiek usatu aldituzu edo nola sentitu da ekintza hori inda gero. Literaturak laguntzen du? Nik ustetan ez la batek aldatu libura publikatu eta gero. Nire ez da umatek esaten zen arroago ikusten ninduela. Nik uste ez nuela aldatu. Eta nik uste badukagula bizitzarekiko eta munduarekiko dialektika bat, ez? Badukagu harreman bat, ona izan daitekena edo gatazkatzen izan daitekena, eta egiten dugula ere aldatzen harreman hori. Zentzortan terapeutiko zizebet ekartzea espero hori behar zuen, ez zera portatzen. Eta Woody Allen, hemen gure girizan da, ebide hona da, ez? Ze filmografia ere gizon horrek, eta zenbatetan errepikatu gote duen hori, gozagera, ez? Ez dagoela modurik aldatzeko patua. Hildu berriz ere eta azken txampanari gara liburuari daukien ez, gero badaukagu ez atal bat eta jardungo dugu biografia edo personala buruz. Eta tira, ari ginen justo literaturaren egitekoa. Literaturak ez ditu personak aldatzen, baina nik beste nobetik ikusita zango nuke, ze beti bada lan bat, jarduera bat, ez orduan bai, hor dituzu lagun hori guztiak, argi bitxiak, bizitenak, zango zazeran zu, zarela idazle, zarela ikasia, ez dakit horrela ondo zaten dudan, euskal literaturaren ezagutzaz esaterakoan, bai parte bat, baina nik ez dut irakurri inbeste, hori guztia, eta orduan gehiago da, horien arte bizitakoaz, kontatzea. Baina beti literatura da egintzizun bat, ez? Tresna bat, tresna hizkuntza, ez?
Eta zen modu moldatu zera egiteko horretaz eta askotan, nik badaukat historio bat, bai, nila, norbera bere bizitza kontatuko balu, ondo kontatuta, ikaragarria da, norbera, zumena ere, baina zara obsesio bat, hizkuntza ere izan da obsesio bat. Eta, bueno, lan handi dut horretan, lehen esaten zenuen, euskal literaturaren inguruan izan dugun itzuzak eta horri guzti egiten zenuen, bueno, fraseologia esari ginela, hori ez. Enetako oso horrexa izan dizutek izan euskal literatura, bueno, gauztut, oso momentu nahi gaudela, eta lehen baino gauza gehiago ikusten dela, eta idazten dela, eta baina eske, nik zer dakit, esan nahi dut, nik ez dute handuretxundi irakurri, ez dut lerro bat bera ere irakurri, tipo horrena. Ez dakit zertaz hitz egiten nuen, eta bost idazle haundi eta ospetsuak asetxera dituztunan, behin buruan ikasketa egiteko, esan nuen, hostias, nik ez dut ez duten tipo horrena. Beste batzuena, asko irakurri dut, baina, gauza asko ez dut ezagutu ere egiten, eta gero, horretik esan dizuna, beti ere marrazterakoan pintxe txika erartu dut. Euskal literatura, bueno, nik eta esan dut ez dakitela zerren hori. Eta gero, nik baukat egiten propio bat, bai, bueno, jazitezki libutegi batea, liburuen da batea, eta euskaraz liburu bat irakurri, eta gustora geratu. Bueno, ari ginen justo, tresna horretaz eta zuretzako obsesio izan dela, horretan baduzu sensazio bat zerbait ikasi izanaz? Noski bai. Baina euskaraz dena dago ikasteko, beste gunan esaten zian batek, oye, ¿y cómo se dice en euskaraz? ¿Estás de broma, no? ¿Azten zian? Ostia, hain lehenako bat esan, espresio bat zen, eta jodatu nintzen hola pentsatzen esan, pues, creo que no se dice ninguna manera, es que eso lo decimos en castellano, hori askotan gertzen zigu guri, diglosia egora eta bizigia, zanbata bizigia, eta gauza asko azaltzeko eta gauza asko adierazteko erdal hizkuntza dela ditugu. Orduan, gero hori liburu batean edo espainan jartzen duzu, edo frantsesez jartzen duzu, edo ingelesez jartzen duzu, edo zuzu jartzen. Horan zentzu hortan lan egitea sinesgarritasuna izateko, eta azkenan zure testua sinesgarri egiteko, oso lan handia lan marguna egin. Zintzu horretan, ibilbide horretan, bigarren liburu hori gauzatzeko nahi ez, edo... Horren bagabiltza hainbat egile txalapartarentzako liburu bat osatzen, eta izango da lehen aldiari buruzko liburu bat, eta liburu horretarako ikur bat egin ez egiten, eta euskate gauzatxo guran. Bergi, beti ere hori importantea da, ez? Ez da dira, bueno, eten. Bueno, iritsi gara lehen biziko, bueno, atal honen bururaino tartean ere kantu bat jartzen dugu eta gure konflikatuak ekartzen dugun kantua. Bueno, aztu zer horrek aurkeztu duzu. Esto no es una elegía, eta zigoren abestia Mujeres diskoan ateratzen dena, eta horrein dela bihazte zigoen hemen ontzea aprobetsatuz, jarriko dugu, Silvio, zer esan beretaz, nezako ezinbestekoa da. Entzun dezagun. Tú me recuerdas el prado de los soñadores, el muro que nos separa de igual 7 noches. Tú me recuerdas pensar ciertos sentimientos que nunca se sabe que traen en las alas, si vivos o muertos, si vivos o muertos. Me quito el rostro y lo veo encima del pantalón, y no quiero decir tu nombre, ya que no se esconde, no quiero expresar
Huelen mis ojos cerebros tus sueños y sueños. Tú me recuerdas las calles de La Habana Vieja, la catedral sumergida en su baño de tejas. Tú me recuerdas las cosas, no sé, las ventanas, donde los cantores nocturnos cantaban. Amor a La Habana, amor a La Habana. Esto no es una alegría, ni es un romance ni un beso, más bien una acción de gracias por darle a mis ansias razón para un beso, una modesta corona encontrada en la aurora. Tú me recuerdas el mundo de un adolescente, un seminiño asustado mirando a la gente, un ángel interrogado, un sueño acostado, la maldición, la blasfemia de un continente y un poco de muerte, y un poco de muerte. Eider Rodríguez, Gipuzkoako, Orereta edo Errentzerian, nola ez, herrian jaio zen, 1987an. Idazlea eta editoria da. Zalaparta argitaletxean egiten du lan. Eider Rodríguez, orain hilabete batzuk, biografiak euskal literaturan gaiaren inguruan aritu zen gurekin, Xabier Mendiguren eta Lorea Agirrerekin batera. Udaberrian berriz, eta handik gutxira gaur, liburuaren karetara gonbidatu genuen. Liburu horrek, Joseba Saka liburu literaturbeka irabazi zuen hilaz. Eta besterik gabe, gaurko biografia talean idazle gazte bat ekarri dugu, eta beste idazle gazte batek izpide ekarria, Lander Garrok. Bai, horretik, Eider Rodríguez. Azken urteetan literaturan egin duan deskubrimendurik ederrenetako izan delako, eta ez euskeraz, baizik eta literaturan oroar. Eta niri muga hori mugarik kendu alizatea ilusio handia egiten dit, ez euskeraz, baizik eta literaturan, ez? Eta, bueno, baude momentua, baude personaje batzuk, egile batzuk, zinekin hori gertatzen den, ez? Benito izan daiteke, edo Rupert izan daiteke, baude suertade batzuk, gure herriaren mugak ederki eta errez hausen dituztela, ez? Eta Eider horietako da, Eider egile unibertsala da, eta bere testuak irakurtzen ezako hori bada. Egile eta hola, liburu bakarreko esateko argitaratua izatu garen arte, orduan, promesa atzal jo behar du? Promesa atzal jo dugu zalantzari gabe, gainera bera oso zalea da, oso zalea da, eta ero bera oso metikulosa da, eta dizkiplina handiko neska da, orduan, nik uste dut liburu gehiago idatziko dutela, eta gainera honak izango direla. Zerki, uste dut, aipatu liburu horretatik pasarte bat irakorriko duzula, eta, guri sintonia jarriko dugu lehen. Hemen denbora oso poliki da.
gertatzen ez diren gauzek, gertatzen direnek bezain besteko eragina daukate. Esan gabeko hitzek, esandakoen pisu bera. Eta ausentziek, presentziek baina leku handiagoa betetzen dute. Ia 3 urte elkar ikusi barik. Faltan hartzen zaitut, brother, gorputz atal erauziaren antzera sentitzen zaitut, eta zure ezak azkura sortzen ditu naiz. Euskaltegian nazio hemen zara lanean, ez pentsa, hemen txutxumutxu horiek guztiez enteratzen ez. Imaginatzen zaitut, lehen inoiz jartzen ez zenituen metalezko betorrekoak gainetik kendu barik. Irakasle rolean erabat, sarturik. Ikasleak txora eginda. Ez, Marta, ergatiba falta zaio honi. Eta ukitutxo sopil bat, asetadun bere eskuan, etorkizuneko harreman potentzialak ereiten. Ebitatu ezin. Horra, labur aritu zaigu Lander, liburua hor dago, oraindik ere... Edago proiektu, Bueno, horretan utziko dugu, agian hori harrapatu nauzelako, bueno, euskera behan ustenelako pasartzen dutzeago izango zela, baina ez importa. Esan ginen, bueno, eta handi gutxia gaur, orain galdera berria ditut, eta ni momentu batean hor, baten agia ulertu dunean alako, bueno, hori eta edo horrentzeria, eta Gipuzkoako, zabe bagian Gipuzkoakoa kanpo zegoen, baina, dira, beti agian berezidu zola, elpatzea. Biak, balekoak, informazio bat, itenak? Bai. Biak ez. Bueno, hitz zotila hauekin agurtu beharko zaitugu, eta agurtu baino lehen, bigarren, kantua aurkeztuko diguzu. 3 ere ekarri diguzu, baina, bueno, 2 aukeratu behar izan ditugu, eta, bueno, tira. Bai, lehen, komentatzen genuen, mikrofonak izaita zeudela, studio mago bat zela, Ahotsarekin eta gitarrarekin gauzedek egiteko kapazta dela. Baina studiokera berean dauka arrazionaltasun puntu handi bat, studiok asko nortzen ditu hitzak, eta oso gauza konkretuak, eta oso gauza pisutrak esaten ditu. Hori nire asko gustatzen zait. Eta abesti honetan, Jeff Buckleyren abesti hau ekarri dut bestetik, niretzako askoz ere primitiboagoa delako. Nik ez dut inglesa abertzen, berak inglesez abertzen du, eta beraz ni bakarrikan gorputzarekin entzun dezaket. Ez dakit zer esaten duen, baina nire izara bereak bat egiten du berak sortzen duen musika horrekin. Horri, bai, zure hitza goratu, eta ez ditugu, ipi guztiak aipatu, baina, bueno, hori ere uste dut ipi batean, eta denbora dugulakoan ere baduzula pide. Arbere izan edo ez jakin, ez? Halake da. Hori da. Bueno, eskerrik asko, entzungo du guztu handiz kantu hori, eta aierik ez. Izango da berriz ere aukera, ekarrekin egoteka. Ez dut darik, eskerrik asko zure.